Bilatzen duguna da, haurekin beraien artean talderana sustatzea, sormena eta imaginazioa lantzea, zeren horrela egiten ditugun ariketa desberdinekin, jartzen ditugu momentu batzutan, eta gauza interesgarriak sortzen dituzte aurrek. Ikusi genuena iaz, egiten genituen ariketa batzu luzeak zirela, orduan pentsatzen, ikusi genuen aurten berrikuntza batzuk egin genitzazela. Hauen artean, nahi duen egizkibatu ditu ariketa daude. Martin izan duen bezala, umeek ina egitena da dituzten gauzarinak probatu eta aldean ondo pasatatuko. Horretan, gure tailerretan ikusten genuen ume asko etortzen zirela, baina ez duena posamadara mazu ditu egon eta beste joku batera, beste atantzio batera jun. Orduan notarako urten presentzatu ditugu 10, 15 minutuko tailer bat motzago batzuk, mai jokuekin, adibidez oka edo betiko partxiz jokuak, baina lego pizekin. Orduan, horrek urtean ez jarri genunaren aparte, gauzak montatzea eta hori, jokuekin ditugu taldetan, lego pizekin, lego pizak montatzea.